oso polita geratu da egon gela, Eki. Mila esker, ama. Egia da, oso goxoa. Atsegina da. Bai. Baina tira. Zerbait falta zaio. Harritzekoa. Ez dakit. Kuadro dotore bat, edo... Ze kuadro. Adibidez... Ez dakit. Imaginatu. Nire erretratu erraldoi bat. Hasi da txorakeriak esaten. Aizu, bere anaia maitea naiz. Bai, baina egunero elkartzen gara. Lanean, kirola egiteko, nahikoa da. Tira, zer nahi duzue? Nik kafe hutsa mesedez. Primeran. Zuk, Ane? Nik momentuz ezerrez. Nik garagardo bat. Fresko-freskoa. Oso ondo. Bikote. Orduan zer? Animatuko zarete? Ea, niri kontatu ondo plana, mesedez. Datorren astean, Ekiren urtebetetzea da. Opari polita da denok elkarrekin Behobia Donostia lasterketa egitea. Gogor, entrenatu beharko dut. Baina tira. Ama, poliki-poliki egingo dugu. Zure martxan, denok elkarrekin joango gara. Familian. Ez dut sinesten, oso lehiakorrak zarete. Mantxo joango gara, benetan. Gainera, denbora dago entrenatzeko. 4 dortxal erosiko ditut. Konforme? Zenbat lan ematen duten semeek. Ados. Ni ere prest, baina poliki, Bai, bai. Eta orain disimulatu. Ea ba, familia, hartu, zure kafea, eta hemen garagardoa atletarentzat. Atleta aipatu duzu, orain idatzi dit Markelek. Behobia Donostiarako dortxalak erosi ditu. Ara? Hartuko ditugu guk? Nik ez dut nahi eki. Pixka bat aspertuta nago, hainbeste lasterketa. Nola? Baina zuri asko gustatzen zaizu Behobia Donostia? Bai, normalean bai. Baina urte nahiago dut atseden hartu. Ados? Tira ondo da. Urren urten aterako gara. Ai, nire garagardo aztu zait. Bikain, sinetzi du. Aktore hona zara, doinat. Sekulako paria izango da.